Gazte Irratiko akabo bakea saioko bi esatariak ditugu gaur gurekin kontrako eztarrian. Amai Artetxe eta Julen Telleria. Hola. Aupa gazteak. Apa, Xabi. Gabon, Amaia. Guaita zubi ben. Ondo? Demo zaik, Julen. Miguel. Xabier. Xabier. Ondo zarete? Ondo zando. Ondo zando. Erki, erki. Pozik, hemen egotigaz. Amaia. Astaliko. Bizi galgara. Bai. Bai, bai, bizi gara, bizi gara. Zortzi bat urte izango dira zuk hementxe kastinura pasa zenuenetik. Benetan, eh? Benetan, bai, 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 bai. Konturatu nahi, segiz ezan nahiko aldatute da, beste labaldera eta jarreta dagoelako platoa, baina bai, bai, bai. Zuzeu ere, bai. Neu be, bai, aportzu, eh? Zu ez. Zu ez. Xabier, zure jefe izan da. Itxaron, zel, lora bat ukaten abil, Xabier, izan nahi dut, bera izan labape aldatu, eta aldatu bazara onerako galera. Bai, eh? Bai, zu guapo, Xabier. Eskerrik asko. Nei, ez ditalako ikizaten, eh? Eskerrako, bidatu ez dituztegu. Zu bai, zu orduan hile lixo laburragoarekin etorri zinen, olatzoekilotxo batekin, amarekin gainera. Bai. Bueno, eta irratian zer moduz? Oso ondo, oso pozik, oso pozik, oso esperientzia polita, bigarren urtie da ja hau, eta oso ondo, pozarren, gauza barri badan euretzako, eta asko disfrutatean. Eta telebistatik irratirako urratxo hori, nik alderantzizko eman nuen, eta bai. Kosta egin zitzaidan telebistari gustu hartzea. Eta zuri? Bai, bai, bitu ulertzen dut aldaketa hori, ze hain zuzen be, telebistatik irratirako saltoa igual errez daue da. Ze telebista exigenteagoa da beste faktore batzuk kontutan hartu bidilako eta zube ba, faktore horrek martxan jarri behar dozu zalako. Eta irratira joaten zaranean, telebistako gauza horrek badako zuz, eta errez daue da lan eiti ez. Irudia, ba, irudia ez tozu erakutsi bihar, eta horrek asko laguntzen dau, eta beste hainbat... Zuri laguntzen badizu. Ja, bueno, eskerrik asko, lore bada. Joder, hemen sobran edo... Julen, ze moz moldatzen nahi Ibermeio tarronekin? Ez daukat, kexaik. Oso ondo, oso ondo, oso ondo. Egia da, nik beti pentsatu izan eta maiakin, gu aurreko bizitza baten edo, elkarrekin ezkonduta egon ginela, gu matrimonio izan ginela, kao. Bizitza honetan ja esan daiteke dibortzia dut daudela, baina bauko konfiantza hoi, bauko elkarri mimok emateko... Aukera, hoi, obligazio gabe. Baitu, lehen dabeizik aldia da hori izaten duzuna, baina bai, bai, adoz nahue. Bai, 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 bai. Ahi egizera. Hoi, salduko dugu, emendik gaurera. Bueno, saio bizi egiten duzu, eh? Saiatzen, ega bintzat. Bai, bai, alegintzen gara. Bai, zuzeneko saioa da, eta badakigu bestaldean daudenek martxan nahi dutela, gaueko azken txampa horretan apurru bat, ba hori, alegria eta postasuna eta roi hona nahi dutela, eta saiatzen gara horretan. Baina esan, jari asko izaten dela. Ordu horietan ja zerbait harina nahi izaten. Bai. Ez da, gauan bederatzietatik amaiketara, ja ez asko pentsaraziko duen zerbait. Bai. Sofan edo ian edo etzan lasai, eta esan behar unu, jende dexente izaten dela irratin bestalden gezurra baldin badirudi ere, baina guk nabaritzen dugu, bai, gu ibiltzen gelako sare sozialetan, Facebook, Twitter, WhatsApp eta olako historio dauzkegu. Eta jende pila batek hau eskatu edo beste esan edo bat bota eta jende asko dago, batzuk pentsatu nahi dugu irratia entzuten kieto izango dira beste alden, baina badago baina jende aktiboa eta martxe askatzen dugu. Zuek sare sozialei astindu ikera herria maten diezu. Bai, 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 guretzako erramenta ezinbestekoak dira. Bai, bai, karo, nik ganera irratian sare sozialak ez ditu aurretik lanik ez doan ez egin, kostatzen zaitu imaginatzea nola zan irratia sare soziali gabe. Ze, klaro, guk euren bitartez dakigu, nor dagoen beste aldean zer nahi duten, zer sentitzen duten, eta bai, eurekin harremanetan egoteko. Eta esango banizu, guk albistegiak egiten genituenean eta ordenagailurik ere ezken eukala. Bai, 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 bai. Eta pronterreko horriak ere idazmakinaz idatzita eta... Karo, karo. Zentzurretan gure lana... Neuri ere harrigarri iruditzen. Nola arraio funtzionatzen gure, nola ginen kapaz ura egiteko. Eta hain urte gutxian, hain beste aldatu dira egiten. Pasada bat, bai, bai. Hemen dik urte batzu dara ere igual esango dugu. Jo, eta guen dala hogei urte nola itxinen dugu WhatsApp zikin batekin lan. Jo, bai, bai, egizera asko erreztu dira gauzak. Guk dana eskura daukagu orain. Eta informazio dana eskura daukagu, teknologia dana... Gero etor litekeena behar bada irudikatu ere ezin dugu, egin? Ez nuk. Garai baten kartak iristen ziren. Igual atzera egingo dugu, ja nazkatuta horren beste teknologiak egin. Zuek gaztearen webguneari ere ematen dio. Zue indarra, auspoa, ez da? Bai, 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 bai. Bai, saietzen gara, ez da asko behar. Ez da asko behar, askotan zenbat aldiz atxalden lanen eta igeala, bideo bat grabatu, txorrada bat inez, eta ze arrakasta izaten duen, eta zena... Mugikorrarekin grabatua. Hori da. Bai, bai, klaro. Eta zena jende bideratzen duen horrek webgunea bisitatzea, eta salseatzen ibiltzea, eta gero horrek ere noski irratira ekartzen du jendea, eta
Dena hola zurrun bilo... Bai, da, gero, bebai, azkenean bori, ba, podcastak edo zuzenean entzun ezin dauen horrentzat, ba, edukiak beti webgunean eskura gai egoten die, eta sare sozialetan ere zabaltzen ditugu gure audioak, eta ikusten da, jenteak, ba, entzute ditula, eta... Eta bai, badau hor... Badau martxa, badau trafikoa. Aizue, oso une gozoan zatozte kontrako ez darrira, eh? Une gozoan zatozte, ba, ziesen emaitze... Ah, bai, bai, bai. Boraka, bai. Gaztea sasoian zegoen eta orain berriz, ja... Trenin, topi. Bai, pasada bat, bai, bai. Arrituta gaude, baina, bueno, espero genuen baita ere, ez da? Baina pasada bat azema jendek entzuten duen, nola gorako joerari eusten dion gazteak, eta hori zoriontzekoa da, bai, lantalde guztiari, guri ere, bueno, ba, motivazio ematen digugu lanean jarraitzeko, eta gainera honena da, hau ez dela maitu, eta gazteak oraindik ere ibilbidea daukala egiteko, eta horrek, bueno, postu egiten gaitu. Zuketanik kalakan nagusi Jon Lamarca izan genuen. Bai, bai. Zuk oraindik ere ala izabezu. Bai. Gustura, egon gara Lamarca, ala? Bai, postik, eta gube bai postik ez, nagusi oso jatorra da, eta ona gaztearako. Gozoa. Ba, Julen, gauza bat esango diat, ni gaztearen noizbinkako entzule nauk. Baina ikaragarrizko balioa ematen zioat zuen gorakadari. Baina? Bai, nik uste, bueno, nik euskarazko edozein mediok gorakada bat izan duela jakitean, oso handi hartzen diat berez. Baina gazteen gana, hainbeste gora egina daukan medio batek, gora egin duela jakitean, edetzat oso garantzitzu. Oso kuriosoa da ikustea, zema jende da hon irratien beste alden, euskaraz, nabaritzen dana, euskaraz ondo ite ez duna, idazteako araien eta traketx, baino badakigu euskera zaizaizkigula, euskeraz konsumitzen nahi diala, eta horrek... Eta saiatu egiten direla. Zte gurekin egon nahi dute, parte hartu nahi dute, telefonoz ere deitzen saiatu, osea, ausartzen dira, eta bai, postasuna da, hori postetan ostia. Haundia ematen diot horri. Eta zein da zuen arrakastaren giltza? Interakzio hori, entzulekin elkarlanean gauzak... Aurreko bizitzako matrimonio, guai, igual edo, bai. Bai, gu saiatzen gara gauzak era oso naturalen egiten, guk gai aukeraketa bat eta lanketa bat egiten dugu, baina gero saiatzen gara guri ateatzen zaigun bezala botatzen. Bai, nahiko natural, improvisazioa da gure giltzetako bat, gero... Ez da gero bion arteko harreman hona. Bai, kimika hona da. Horrelako guri geuri gertatzen zaiguna, hemen pentsa, alkainegetanik elkarri sekulako gorrotoa da. Uf, ez. Humorezko saio bat, eta zuena ere humorean oinarritutakoa da. Tarte pixka tira, xirikatu, tarteka losintxa batzuk ere egin, eta horrek nik uste funtzionatzen duela, jendei gustatzen zaio. Eta gero oso gertuko garela nik uste dute, edo bentsate ulertzen dute akabo bakea oso gertuko saioa dela, jenteak ikusten du parte hartzea oso erreza dela, eurak ere protagonista izan daitezkela, eta... Beste datu bat, hau ere ikaragarria. Gauza bada, zuek gora egitea. Baina erdarazko irrati formulen gainetik zaudete. Pensa, ez da reza, eh? Ez da reza. Haiek dauzkaten baliabidek, haiek dauzkaten diruk guk ez dauzkau. Guk esan nahi, etxe honek. Ez da guk ere. Eta alare lortu dugu, bai, izango da, beste zerbait. Bai. Baliabide hori ez gain daukauna haiei irabazia izateko, eta... Ez dakit sekretua zehazki non ote da, ma? Geu garela, nik uste dut geu bertokoa garela, euskalduna garela, eurak bezalako jente gaztea garela, eta batez ere, hori, WhatsAppak bidaltzen dituzte guk irakurri egiten ditugu, euren izenak esate ditugu, kantak eskaintzen dizkiegu, hori Europa FM batean gure rival nagusia dena, edo 40 principales baten ez da gertatzen. Jantea bidaltzen du da, hor gelditzen da, baina hemen interaktuazio hori posible da. Eta jendeak ikusten du, estimatu egiten duzuela, bidaltzen dutena, eta kontutan hartzen duzuela. Julen, amaia, bideoklip batean dantzan ere jo eta kei ikusi zaituztego. Berezik gure Julen... Hau, tolosarra hau, ez da, modu zibiltzen, moldatzen, eh? Pensa grabazioa, Xabier Rinauteriak pasata aste pare batera izan zela, orduan oraindik ere gorputza jotero xamarken euken ez. Ez zita ikon gehi egire kostatu. Ez, guri egiz esan olako gauzetan barneratzea dantzan eta kantan eta jartzea ez daigun bat ere kostatzen. Eta orduan, ba, bueno, hori alderantziz, presiatzen egoten gara. Ulertzen du, neuri ere dantza barrutik ateratzen zait, eta bai. Berezkoa izan, berezkoa. Bueno, ikus dezagun, dantzan eta kantuan eta mugimenduan nola moldatu dira.
Ederra, ederra, bikainea. Bueno, hor kolaboratzaile batzuk ere ikusi ditugu. Bai. Saioa López, geurekin ere aritzen dena, Oian Vega ere zuekin aritzen da, besteren bat ere bai. Bai, bai. Itxurosoak gelitu da, azkenen. Dotore, bai, bai. Polita, eta hor bai, Xabi, ikusten diren argazki hori guztiak, selfieak gure entzulen selfieak dira. Claro, hor ere gure 24. urte urren eurekin ospatu nahi izan dugu. Gazteak, guapoak, iztun egokiak, dantzari apartak. Zaltzaizu iruditzen, desaprobetxatuta zaudetela. Hombre, nik uste aprobetxatzen gaituztela, ez da, hortarako gaude horre hemen. Desaprobetxatu, Xabi.